Ni León, ni H. Eta ni Ezekiel. Ezekiel neske zinguratuta jaio den mutiko bat da. Beti arroxez jantzita joaten da, aizpak emandako arropak erabiltzen duelako. Etxe oso lotxatia da, txikitan gertatu zitzaion arazo batengatik ez du asko hitz egiten. Leon oso pertsona ausarta da, eta beti eroia bezala izatea gustatzen zaio. Eta hola deitzen diote olagarro bat bezalako eskuak dituelako neskekin. Lauak kuadrilla bat osatzen dute. Maria Ezekielen arreba zaharrena da. Elena klaseko neskarik ederrenetariko bat da, eta mutil guztiak ditu bere atzetik. Kuadrillako inorrek ez du bere lehen muxua eman, eta horregatik apostu bat egiten dute, ea zenek ematen dion muxu bat lehenago, neska bati. Mutilei neskak eta motoak gustatzen zaizkie, eta etxek neska bat ibiltzea lortzen du bere lanbretan. Apostuaren erruz, haserre asko gertatzen dira baien artean. Alde batetik Ezekiel eta Etxe, eta beste aldetik Ola eta Leon. Nork irabaziko du baien arteko apustua, eta norekin? Ondo bukatuko aldute beraien artean? Verás que después de un sol no te veré más. Dime que es mentira, que me lo soñé, que tú ya no te vas.